zaigu. Kaixo egunon, ongi etorri guztioi, antzerkia bigarren mailako umeok prestatu dugu, titulua buruko udan nork egin zion jakinez, zuen zatortza da. Egun batean zatortzoak atera zuen burua lurretik eta plop, biribila eta marroia buruan erori zitzaion. Hau da, nola nintzen, aurrean, ez dut inoren ikusten hemen. Zara buruka egin didana? Ni zergatik mikrola egiten dut. Txasta! Zara buruka egin didana? Plasta, plasta! Erdiak, zara buruka egin didana? Ni zergatik inoren egiten dut. Tartarta! Zara buruka egin didana? Ni zergatik inoren egiten dut. Plasta, plasta, plasta! Zara buruka egin didana? Ni zergatik mikorrela egiten dut. Plop! Nork egin oteita burua? Egon geldi. Badakin hor izan den txakur bat izan da. Zatorrak azerrerago eta txakurraren biladoa. Hau da gurea. Txakurra